hiruzpala urte etorri ginen hemendik aklimatazioa egiteko Everestera gindua zela. Eta justu hemen gelditu ginen atzen txikitxo bat hartzeko eta ikusi genuen amama bat, bazta egitzen bat urte zango izkion, 60 urtean, hola. Eta atzen hartzen nahi izan, 50 kiloko, zera, patatazak bat zera malako. Eta, bueno, behak esaten zuen 50 kilo zituela eta guk ezin, ez dugu zinezten. Bueno, saiatu ginen altzatzen, da imposible, eta gainera are gutxiago mugitzea hemen diz, bihotza jartzen zitzaizun, taupadaka, baina 200ean, eta mama barrez lehertzekotan. Gutastrufaka, bai. Namaste. Hei lagun, zenba kilo dara zuz? Eh? Zat kilo? Ez dakit ama zazpi, edo gota zazpi, edo zer danz. Txaz? Batxasi. Batxasi. Berro bat amupiko. Pulsutxe parti hogaia, me pulsutxe parti hogaia. Pulsutxe parti hogaia, me pulsutxe parti hogaia. Sonan, aldo txizu galdetu niri zenba kilo dara zen? Yes, tunot. Tulotz, a karga bikoitza daroa, ez? 65 kilo. Uff, zera mukatuko duen. Kate kilo? Ez da, 10 kilo. Kilo batxe daroa saldean, eh?